berez txikitatik aita ikusi izan dut baserrian, berere baserrian geuzan gazte zala, eta txikitatik gehiena beakin hortan disfrutatu izan dut. Bi urtekin hasi nintzen beak jun behar zuen igual egun guztia tratoren ibiltzea eta berarekin, eta betian ikatu zait sentsazio hori edo oroitzapen hona ekartzen dit, eta txiki-txikitatik esan izan dut urtea junala, ba, baserritarri izan nahi nula. Eta gero azkenean ikasketak aurrera junala, bai azkenean magisteritza egiten bukatu dut irakaskuntza ere gustatzen zaidalako eta aurra gustatzen zaizkitelako, baino gero ja karrera bukautakoan erabaki nun txikitako ametsa bete nahi nula, eta bueno, txiki-txikitatik egin gustatu izan du zait. Da, oso lan lotua da, baino lan guztiak ezberdinak dira, oso irekia da, animaliekin asko disfrutatzen dut, eta egia esan ez nago bate da mututa egindako aukerarekin, oraingoz behintzat, nahiz eta lan zaila izan. Baserri hau garai batekoa da, ja lau bat mende edo izango ditu, eta bai, azkenean nire birbirreiton atare baserrien bertako dia, baina bueno, leheno gehiago zen etxe txiki bat eta diversifikatuagoa zen, animali gehiago zeuden, hori hamar behi, zortzi behi, baina gero egiten zen baitare baratza desente eta sagardoa, eta azkenean denetikan lantzen zen. Eta gero ia bai izan zen Europan sartu zenean edo hortun ja Eusko Jaurlaritzak eta gomendatzezun edo esatezuten kompetente izateko edo inbertzala zerbaitan zentratu. Eta hortun ja nire, bueno, nire aita gazte zen arte edo batez ere baratzen aitzen zian, baina denetik izezkaten, behiak eta sagardo eta denetik saritzen zuten niten. Eta hortun ja bai nire aita hasi zen esne behiekin batez ere. Eta hortun arte izan zen ba, baserri joiko bat bezala, denetik den zena, bertako beratako janaria lortzeko eta hori. Eta orduan ja nire aita zentratu zen esne behiekin, eta nik txikitatik hori ezagutu dut, batez ere esne behiak, nahiz eta beste gauzak ere ezagutu, eta hortan jarraitu nahi dut. Nahiz eta beste animali batzuk ere egon, nik behiekin disfrutatzen dut. Ez dakit beste harreman bat da, edo ez da beste animaliekin bezala. Segun ze animalirekin ere tratu ezberdina da, eta orduan bai, ez dakit, nahi gehiago asetzen nahi behiekin aritzea, ba beste dozein animalirekin baino. Eta orduan hori berez nik jarraitzen dut, ba, aspalditi datorren bide bati, baina batez ere orain esnearekin zentratuta azkeneko berrogei urtean edola. Gu berez lehen osaltze genuen kaikura, eta orain ja aita hasi zen orain dela 12 urte edo jarri genituen esne makinak Donostin, bai Amara Berrin Irun plaza dela justu barko ondoko errotondan, eta gero bestea Easo plazan dagona, kiosko ondoan, eta hor jarraitzen dugu, bori, salmenta zuzen aiten dugu, esne aldan fresko eta naturalenakin, et guztiz naturala da, daka tratamendu aldan basikoena bori, saldu alizateko eta 3-5 egun artean aguantatu alizateko. Eta orain hasi gea jogurrak eta ekoizten, eta asmoa dakagu hilabete terdi barru edo ja jogurrak kalean eukitzeako, eta bueno, orain ja igea probak egiten, asko gustatu daizkigu, hau ere alda naturalena, hartzigarriak eta jazta, ez azukrerik edo hasira baten behintzatez, eta ez esne gaingabetu gehitu gabe eta ezer gehitu gabe, alba da behintzat naturala. Eta hori, asmoa behintzat Donosti mailan edo saltzen jarraitzekoa. Gehiegi zabaldu gabe eta bertakoei ba bertako produktu eskainiz. Eta marka bera azaleratu zere. Bai, bueno, bai, hau da Bordasar baserria da, eta orduan asmoa behintzat dakagu marka beakin, Bordasar baserriakin jarraitzea salmenta egiten, bere zezer aldatu gabe. Oain artekoi jarraitu eta bai,